Bueno, eguerdi on denoi eta ongi etorri Lazkaoko bigarren trikitixa jaialdia. Aurreko urtean izan genuen lehenengoa eta aldaketa batzuk eman ditugun arren, aurten berriz hemen geha. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu jaialdia aurrera eramateko ahalegina egin dezuen guztioi eta tartean Lazkaoko udalai. Gaurkoan 5 talde izango ditugu eta amaitzeko bertako ikasle talde bat. Jaialdia amaitu ondoren kale jira ingo dugu, orduan animatzen zaituztegu etorri zaten trikitilari eta pandero jole guztiri kale jiran parte hartzea eta amaitzeko bazkaria izango dugu. Beste gabe, bertako taldetxo batekin emango diogu hasiera, Saioa Berasategi, Ane Urreta Bizkaia, Uxuek Erejeta eta ni Eider Tolosa. Uxu eta biok txapelketetan ibili izan geaz urte deixentetan, Ane zertxo baita eta saioa jaialditan hasi da holtza gainean trikitixa jotzen. Eta hoxe besterik gabe hasiera emango jo, beraz txalo bero bat. Lazkao txiki eskolak hartu gintuen besotan, saioa usuean eta Eider batu sokan, ilusioa dakargu adierazia bertxotan, gure pandero kolpean, zein trikitixen auspotan. Txapelketa zena bihurtu da jaialdia, luzatzen segitzea asmoz, soinuko leonaria, gure abesti finera, zuen belarria dia, gozamena izango da, jasoko dugun saria. Lazkao txiki eskola, artezezko azmakalta, bere izena goratu, nahiko genuke atalka, soinuak ez du egiten, goza doinuekin talka, horregatik agurrean, bertxorik ez zintzen falta. Ez eixe, aire! Jaialdiak dakarrenez, berekin nahiko desgaste, indar berritzeko aukera, inoiz ez da burua uste, bazkaritxo baten bueltan, gazte eta ez zain gazte, lagun giro ederrean, sentitu gaitezke aske.
Erdiko giro hontan naiz deno gauden gustora. Soinuko leok tarteka baditu zenbait muga, Goi herrialdea soinua sustatzen